Analisi matematikoarekin jarraituz, deribadoen aplikazioetan, jarraitzen dugu funtzioen adierazpen grafikoa aztertzen. Eta kasu honetan, 8. puntura, iritsiko ginake mutur erlatiboak aztertzera goazenik. Definizio batzukin hasiko gea. Mutur erlatiboak, maksimo eta minimoak aztertuko ditu. Bueno, f funtzioak, maksimo erlatibo bat du x berdin x0 puntuan, x0-ren ingurune murriztu bat badago, honakoa betetzen duena ingurune horretarako x puntu guztientzat. Fx, fx0 baino txikiagoa dela. Bueno, zer esan nahi du horrek? Funtzio bat baldin badugu, fx, eta funtzio horretako puntu bat baldin badugu, x0. Non, bere balioa, kontutan hartze baldin badugu, fx0, hau da puntu horretan funtziak hartzen duen balioa, kontutan hartze baldin badugu, eta balio horren inguruan, x0 horren inguruan, ingurune bat, kontutan hartze baldin badugu, bueno, ba, ingurune horren edozein puntutarako, beti funtziak hartzen duen balioa, fx. fx0 baino txikiagoa, hau da 0. fx0 baino txikiagoa izango dela. Ingurune horretako puntu guztietarako. Hori horrela baldin bada, x0ok hartzen duen balioa, fx0 da ondina. Ingurune guztiko puntuak hartzen duten balioa, baina ondia hoa. Horratik, maksimo erlatibo bat duela, esaten dugu. Bestetik, f funtzioak minimo erlatibo bat du x berdin x0 puntuan, x0-ren ingurune murriztu bat badago, honakoa betetzen duena ingurune horretako x puntu guztientzat. Fx, fx0 baina ondiagoa bala. Beraz, minimo erlatiboa kontutan hartze baldin badugu, demagun funtzioa daukagula, horrelakoa fx, eta puntu bat daukagula, x0, non funtzioak hartzen duen balioa, fx0, ingurune batetan, edozein beste puntutan hartzen baldin badugu balioa, adibidez, ingurune hau baldin badugu gertukoa, eta inguruko edozein puntu kontutan hartze baldin badugu, beti funtzioak puntu hortan duen balioa, fx, fx0 baina handiagoa baldin bada. Ingurune guztiko balioak handiagoa baldin badira, x0 hortan minimo erlatiboa dugula esaten dugu. Beraz, funtzioa jarraia bada, haren maksimo erlatibo bat gorakorra izatetik beherakorra izatera pasaden puntua da. Eta minimo erlatiboa berriz, beherakorra izatetik gorakorra izatera pasaden puntua. Adibide gisa, hemen daukezue funtzio baten marraztuta zein izango litzateken maksimo erlatiboa eta zein minimo erlatiboa. Maksimo dengo puntu ontan izango genuke eta minimo dengo puntu ontan. Bueno, honen inguruan bi teorema adieraziko ditugu. Lehenengo teorema. F funtzioak mutur erlatibo bat dauka x berdin x0 puntuan, eta f' x0 existitzen bada, orduan f' x0 berdin 0 izango da. Bueno, esaten ari garena, da, azkenean, funtzio batek mutur erlatibo bat baldin bauke, bai maksimoa izan edo bai minimoa izan, mutur erlatibo hoietan, zuzenukitzailearen malda, bueno, zuzenukitzailea marraztu egingo dugu, honako hau izango litzateke. Kasu hortan, eta hemen kasu hortan. Mutur erlatibo hoietan. Fijatzen baldin bagea, gorakorra dan bitartean, zuzenukitzailea gorakorra dare baita, eta beherakorra dan bitartean funtzioa, zuzenukitzailea ere beherakorra da. Baina justo maksimo daukagun puntuan ala minimo daukagun puntuan baldintza bat betetzen da. Eta da zuzenukitzailea horizontala dala. Edo beste modu batetan esan da, bere malda, zuzenukitzailea horren malda, 0 dala. Ondorioz, aurretik ikasi dugun moduan, malda hori zuzenukitzailearen malda, funtzioaren deribada puntu hortan denez, horrek esan nahi du, deribada puntu hortan, lehenengo deribada puntu hortan, 0 izango dala beti. Mutur erlatibo guztietarako. Bestetik, bigarren teorema. Demagun f, ab tartean definiturik dagoen, eta tarte horretan bigarren derivatua duen funtzioa dela, eta x0 ab tarteko puntua dela. Non f' x0 berdin 0 den,
aurretik ikusi dugun bezala. Hau da, x0 puntuan mutur erlatibo bat izango genuke, f' x0 0 baldin bada. Hemen agertzen da moduan. Hau horrela baldin bada, aurreko puntuan ikusi dugu mutur erlatibo bat daukagula. Ongi da, baina mutur erlatibo hori ez dakigu maksimoa den edo minimoa den. Orduan, hori jakiteko bigarren teorema hau daukagu. Hori horrela baldin bada, orduan, baldin bigarren derivada x0 puntuan positiboa bada, funtzioak minimo erlatibo bat izango du x berdin 0 puntuan. Funtzioak bigarren derivada puntu hortan positiboa baldin badu, orduan minimo bat izango du. Aldiz, baldin bigarren derivada puntu hortan negatiboa baldin bada, orduan funtzioak maksimo bat izango, maksimo erlatibo bat izango du x0 puntuan. Vale, beraz, ondorioz, nik funtzio bat baldin badet, fx funtzioa ematen baldin badidate, eta bilatu nahi baldin badet, funtzio hortan, mutur erlatiborik dagoen edo ez, egin beharko lukena, izango litzateke, funtzio hori derivatu eta berdin zer egin. Hori askatzerakoan lortzen dudan, lortuko dut, puntu bat, bi, edo agian batez. Punturen bat, agertu daiteke. Berdin 0 izango dira lehenengo derivadak, beraz, hemen balio batetarako agertuko zait. Adibidez, minus bat, edo bi, edo bost puntuetan hori gertatzen da. Nik puntu hauetan, baldintza hori betetzen baldin bada, badakit mutur erlatibo bat dudala. Seguro, ez dakidana da, mutur erlatibo hori maksimo bat dan, ala minimo bat dan. Hori egiteko, bigarren edo hori jakiteko, bigarren teoremak esaten didana da, aztertzeko bigarren derivada. Funtzio horren bigarren derivada bilatzen dut, eta bigarren derivada hori ordezkatu egingo dugu hauetako balio bakoitzarako. Bigarren derivada x berdin bat puntuan, aztertu egin beharko dut. Hori positiboa aterako balitz, orduan minimo bat izango nuke, x berdin minus bat puntuan. Bigarren derivada hori beste puntu batetan adibidez x bin aztertuko banu, eta negatibo aterako balitz, orduan, maksimo bat izango nuke xb puntu horretan. Eta, gerta daitek ere baita, bigarren derivada, xiru kasuan dan, berdin zer izatea. Bueno, kasu horretan ikusiko dugu zer gertatzen dan aurreago. Berez, inflexio puntu bat izan daiteke, ala aurreago ikusi daiteke minimo edo maksimo bat dan. Horren azterketa aurreago egin dugu. Baina, bi teorema hauek ematen didaten aukera, da, ikustekoa, ea, nola bilatu ditzakedan mutur erlatiboak funtzio bat ematen didanean. Azkenik, bigarren derivatua kalkulatu eta x0 puntuan bere balioa 0 izango balitz, horrek kasu azkeneko hortan ikusi dugu moduan, derivatzen jarraituko genuke x0 puntuan nuloa ez den derivatua aurkitu arte. Hala, bilatuko genuke hirugarren derivada, laugarren derivada, bosgarren derivada, noizbait puntu hortan ordezkatuta desberdin 0 ateratzen atera arte, bilatu arte. Modu horretan, batetik, F funtzioak maksimo bat badauka, x berdin x0 puntuan, baldin eta derivatu ez nuloa bikoitia bada. Hau da, laugarren derivada, seigarren derivada, zortzigarren derivatu abitan, ordezkatuta x0 puntua, desberdin zera ateratzen baldin bada, orduan esango dugu mutur erlatibo bat daukela. Gainea, derivada hori, desberdin zero dan hori, negatibo baldin bada, maksimo bat izango da. Berdin, jokatuta, bigarren puntu honetan. F funtzioak minimo bat dauka, x berdin gine x0 puntuan, derivatuta gero, laugarren gon, zeigarren gon, zortzigarren gon aurrekon bezala. Desberdin zero bat ateratzen baldin bazaigu, derivada bikoiti batetan, lau, sei, zortzi, egitako batetan, eta gainea, positibo ateratzen baldin bada. Desberdin zero hori positibo baldin bada, orduan minimo bat izango genuke. Eta azkenik, f funtzioak x0 puntuan nuloa ez den lehenengo balioa derivada hori bakoitian hartu baldin badu, hau da, bosgarren derivadan, zazpigarren derivadan, bederatzigarren derivadan, horietakotan, orduan ikusiko dugu zer gertatzen da. Inflexio puntu bat izango litzateke, aurrengo puntutan aztertuko dugu.